Estitxo bere esategi naiz, 22 urte azkat, eta Zuazoko eskualdeko jokalaria naiz. Atxalero entrenatze dugu, ordu terdi pare bat ordu, ekipo osoa batea, eta aparte gure kontutik anin berri izate dugu bi gimnasioko sesio, hori ja bakoitzan esku dago, baina hori gure kontutik anin berri izate dugu, eta gero azte durun partidua. Batez ikusita azte normal horiek nola dian, denboaz ez gaz, ez du sobran ukitzen denbora, baina nik uste tarteka horako momentu dure hartu berdiala, bestela saturazio bat iristeko aukera dago da hori ez da gomeni. Nei pandemiak usurrien harrapatu zian, pixkat urte ezberdina izan zen, konpetizioa suspenditzea iritsi zen. Nik uste maila honetan bai suspenditzea iritsi zela, bintzat ate itxitan jokatzea. Aurten ja temporada nahiko normala hasieran egitea danak partidun hasieran PCR bat o antigeno zatin berrizatzela, danak negatibo eman arte, eta guain ja, pasaportia COVID-akin da hori dena, bakunuta ez da duen bakarrekan ditu antigenos, baina bestela nahiko normal segitu. Egitea tartekatatzea gara positiboak eta orduan partiduko atzatu ite gala. Adibidez urrengo astean berez libre genekan, baina partidu aplazatu bat jarri gue, kasuko agertze galako da hortan nabaritza. Baina egitea publikoa dela bueltatu dela, naskariak indai dena, betikoa. Baina, ja pixkat notatzea lehenoko postasun hori o ambiente hori. Nik batez 3 kirol probatu ditut, ez dut askoz gehiore zehatu, futbola igeriketa da eskualoa. Eta ja debatxe iristean momentun normalian bat aukeratzezu, gero bado jendia gehiotan segitzen baina nik erabaki nun bat aukeratzea, gero ja ikasketekin doala segitzeko ere bai. Eta dudetan honintzen egitea futbola eskualoten artean dudeukin nun, igeriketa ja alde bat hautzen nun. Eta ez dakit, momentun gehiago betetzezian eskualoteak, igual asera batian de bai lagunen eragina, esan behar ere bai eskualotean ibiltzea eta horre deituko zian, suposatzet. Eta horrekin segin nun aurrea da, nahiz arrepentitzen ez dara, baina inork ez dakit ze pasako zen beste bidetik anjundizko. Baina, pixka bat biletatik, egitea azkenan profesionala izan da eta lehiagortasun minimo bateko behar du, bestela guteza entrenatzea, ez ez du ezertako entrenatzen ez, azkenan konpetintzea goaz eta bakoitzak aldunketen eman behar du zentzu hortan, bestela ekipo ez di joa inoa. Baina egitea bertan guztagoteko arrazoitako handik uste dela, egitea laguntasun giro ere bai sentitzetela etxeko ambiente hori da, nik uste torrero laguntza digula, bai konpetitzen, baina galiberian gure artean zaintzen da azkenean nik uste notatzea eta ekipoko giruan da asko notatzea. Nik uste orokorrean oso giro ona daola, azkenean liga barrun urtiak pasala jende igualan kontra izan jokatzen, da behin da berriz ikuste dituzu ekipo berdinak, kantxa berdinak, eta nik bintzat juna izen leku guztietan ambiente hona notatu eta egitea batzukin igual lagazula pike bat da ez dakit baten gatik galduzulako eta ez baina betire sanua eta inoiz ez dut eki jarrera negatiboiko. Nik uste biernun pauso bat izan zela, biernitun bi pauso izan zian, bai bera era jutia eta bai bera era guztia. Momentun ikusi nuntzala aukera bat ezin nilona ez etzik esan, eta momentun bernuna area jutia izan zen, baina egitea ez dakit adina igual deba izer ikusi haukiko adinak, baina saturatu intzian, gehiak izan zen, esan diztuna ez dakitan adinagatikan, oda ere bai pixka motxila banekalako txikitatik ameti selekziotan, ez dakize, eta superatu intzian, eta orduan atzea, pausa txiki hori hartzea usurria bueltatzen, beste aspektu askotan de bai ez dala pause, esan nahi beste modu batea bizitzea dela. Horren ikuste lagundu zela berriz bueltatzeko goi eukitzen, eta gantxe hortan baina ez arrepentitzen orduan, guztua. Nik Euskaditik kanpoa ez eta inbeste ditu azkenean usurri leher txikila izan da ez dukentzen segitzu leher txiki bat izaten. Baina egitea Euskadi mailan bastante izena dakala,
eta oain dela gutxi adibidez entrenatzaileak nintzen nun, da Santian, behaten generazioan bai, beti usurriltzara hila honen, ekipo honen entarikoa, eta hori konparatzen, ingurun hiri da herri handi askola, ez dakit, Zarautz, Barakaldobea, ez dakit, eta usurril beti izan da herri txiki bat, eta beti nivel altua erakutsi. Orduan nik uste Euskadi mailan bai dakala eskola atletikan indarri, ni notatu bete entzat. Herrialdien arabera aldatuitea hor ja dago, tema, ez dakit, ordu otik eitzeiten honen ingurun, ze azkenean herrialde hau bere balintzazka. Gure kasun herrialde barronde bai ekipo diferentia daude, ekipo hauitzak bere presupuestu dazka, ekipo barronde bai jokalari hauitzan arabera, mailan arabera, dan aldatuitea. Baina nik uste Torogorrian bizitzea iristeko ez dizula ematen, igual urte batzutako ematiaka hortaz bizitzeko, baina nik uste guantxe hortan gure ligan, Espainiako ligan beste zozein berdezula, bestela igual irongo izkizu pare bat 3 urte o balomano segitzezuna, eta suertiakin, bestela ez dizu ematen da, nik uste garrantzitsua dela. Oinarrizko zeukitzea ikasketak, o lana, o zoze, bestela geho ibukatzea izunean ez da jaso eze. Eta esan detena, bitartian de, segun ze kondizioetan zauden, ez dizu ematen. Beste herrialde batzutan indar gehiagakena, Frantzia, Alemania, ez dakit zehazkitzen dian gehien kondizio honena azkena, baina bakit daudela herrialdeak presupuesto gehiokin, dari bai eskualoa beak indar gehiagaka, eta emakumezkoenak indikan indar gehiagaka. Eta hor nik uste, seguridade, aukera gehiagazka zuzen zortan ez, baina orokorrian, ez dakit, nik bazpare, zatukiko nuke, respaldo bat, ez dakit nola esan, babes bat, hori bukatzea izun momentun, zozukitzeko. Egitea, ordu atletik da sartzezun, zurik suposatzea izun denbora esfortuagatik handola, bai konsideratuko nuke profesionala dela, baina geodakan kompensazio atletik, igual, hoendik amiskat horreti. Nik uste txiki-txikitatik kirolakin lotuta egon naizela, eta ikusten nire burua bizi guztien kirolakin lotuta. Ganda ikastenen ezen are baka bere zer ikusia, ez dakit inporta hon esatia, magisteritza eta IBF ikastenen ez, doble gradua, eta enun dudik euki goi aukeratzen ez dara. Orduan, ez dakit oso ondo nondik joan, baina seguru kirolakin lotuta gara. Zenbaki bat? 5 beti. Kolore bat? Urdina. Miresten duzun kirolari bat edo entrenatzaile bat? Naiz kapaza, hori esateko. Kantxa bat? Bat esatekotan Zarautzekoa. Pelikula bat edo telesail bat? Vikingos. Liburu bat? En plena noche. Abesti bat? Quemar el mar. Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Twitch, aukeratu sare sozial bat? Instagram. Usurbilgo txoko bat? Zubietako eskola txikia. Santixabelak ala Sagrado Eguna? Egun bezala, Sagrado Eguna. Oporretarako toki bat? Balearrak, adibidez.